Andramari egun handia daukaguna, hasiera emanen diogu, saio eder honi, gure dantzariak, Andramari taldeari, hasiera emanen. Eguraldian desafio bat dugu goizian, hasi gara hemen, bildumara frontonera, antigra kanpora berriz, agilene, iragunen aldu, uriri bota gabe. Hortaz da orden ikusio gehiago, eskatu barri zuen txalo bat. Baina egundiari berari, bota dadin, eta baita dantzari du. Baina, venga, txalo bat! Bueno, eta nola ez, txikiekin hasiko gara. Burulari dantzarekin. Bizkaita arku dantza ezaguna dugu. Ondotik, hiru joku dantza eskainiko dizkigute. Alde batetik, Baztango bizker dantza, Lapurdiko zapatai eta Arabako txulalai. Venga ba, txalo bat, lehenentzat!
beste un minutetik gero, merezten dute bai. Bueno, guain ikusiko duzuen dantzak izena du banakoa. Gehien zuenek izautuko duzuen, eta dantzatu ere honintzek egin izan duzuen, 20 minio gehiago, eta banakoa. Bizkaiko dantzari dantza oinarri hartuta, sortutako koreografia haitz izagun bat da. Aritzen da? Ondotik gaztetxoak aterako dira eta korrontzi taldearen Ari Latin musikarekin sola bat dantzatuko ditugu. Eta gero, berriz ere txikienak ikusiko ditugu, bertze hiru dantza eskainiko dituzte. Talo, furra eta esku dantza izenekoa. Hortaz, segizagun antzeinera, venga, mane, esku zanta fuerteari, denentzat.
Beno, horreko dantza, behen Nafarroako kontradantza dauka. Bertan egun handietan dantzatzen dute honako hau. Europako herrialdetik datorren dantza bada. Eta horren ondotik, ikusiko duzue larrain dantza. Larrain dantza aktibi dakizu ez dantza den, dantzatuena unitzek dantzatuko zenuten. Lizarrako dantza bada berez, baina Euskal Herriko bazter eta xoko guztietan dantzatzen da. Euskal Herriko dantza nazionala dela ere, erraten dute unitzek larrain dantza hortaz gaur ezin dela faltatu, eta hori ere ikusiko duzue. Venga, dantzariak!
Bina bada, Andre Mari dantza taldeaz aparte ere dantzan aritzen denik. Eta atzo, Ilinabarreko 8 aldian, hemen bali bazineten, udaletxe batzinek aldi horretan, ikusiko zenuten udaletxeko balkoian, bazela eskantza eta mutil gazteko aldeia bat, Andre Mari dantza taldea, bino, pixkot, urte batzuk eixo bat uztenak, bino, sektako lan egiten dutenak, urte osoan dantzan aritzen dire, eta udalak hori eskertzeko emana izan zen, hori, txupinazo botatzen hori, eta hor txeguntzen balkoian, eta gehitzuten, eta urte osoan aritzen dire lanean hortaz, gaur, hemen ere nahi dugu eskertu, eta keinu txiki bat egin nahi dugu, eurei,
gara aspertzen txaloak eskatziaz. Venga, pues, emazio zuen. Eskata, mutil gazteko adibuen txalo mugatu. Bueno, hori erranta bera, urrengo dantzak aurkeztuko dizkizuegu, guain Lapurdira joan den gara eta Lapurdiko inauteritan dantzatzen diren bi dantza eskeniko dizkigute dantzariek. Lehenbizikoa kontradantza, eta gero txipillo izaindekoa. Eta ondoti berriz, falta ezin ziren fandangoa eta harina. Horiek ere ikusiko ditugu. Taldeko heldu eta gaztiak hariko dire, fandangoa eta harina eta Gipuzkoako manera sortutako koreografia batzukin eskeniko dizkigute fandangoa eta harina. Gero, faltesko zinta dantza ere dantzatuko dute. Jakin badakizue, makil gabe dantzatzen dela eta horrek suposatzen duen zaintasuna argi geratzen espero dugu. Eta venga, ekitaldiari jarraipen emango diogu.
Idoainen guztia, binti enortzen den bezala, aztenen guztia egiten da akauto. Hortaz, gaurkoaren akautoko da jaburo, bat falta da. Dantza bat, azkenkua, ondarkoa, bai despedirakoa. Hau dantza taldeko nagusinek egin dute. Izugarri polita, Korrontzi musikataldearen doinuak hartu, musika hartu, eta koreografia berexia egin dute. Josek Andreari izeneko dantza izanen da, eta seguro harrituak geldituko zaretela. Eta nola ez, lehenik eta behin zuei eskerrak eman, hemen zaudetelako, hau zuei gabe ezingo zelako. Hor daukago Batxata kulturtaldea, dantzaria, musikaria, ekikilaria, eta nola ez, dantza irakasleei, Amadeo eta Olaiari, eskerrik asko eta mila esker hemen egoteagatik. Antolatzaileko gar txiki bat ere eman dute, Nafarroa Oinezeko postua ekarri dutela, aurten tuteran egile da, urriaren 20an, Nafarroa Oinez, 2019ko Nafarroa Oinez, hortaz urritzen bali mazaratik postua bat duzuen, kamisetak eta zer nahi gisako produktuak erosteko eta laguntza txiki hori emateko Nafarroako ikastoren alde. Eta hori jarrata bertzerik ez ez. Azkeneko dantza zuekin ondarkoa, harritua